Espainiako Justizia Ministroa Baionako auzitegian izan da protesta zaratatsuarekin egin diote errera sindikatuek eta eragile sozialek. Arratsaldeon ikusentzuleok eta auzitegiaren handitzelanen lehen harria jartzeaz gain Angulen trafikoaren kontrako makrooperazioarekin lotu du gaurko bisita, ingurumenarekin lotutako delituez aritu baitira. Asteragoaz. Erik Dupont-Moretti Justizia Ministroa Baionako auzitegian egonda gaur goizean. Bertan duela 2 urte sortu zen eskualdeko ingurumen justizia sailarekin elkartu da. Eta asteazkenean egintzen Angulen legezkanpoko salerosketaren aurkako operazioa. C'est l'un des fruits de ce pôle régional environnemental. Sail honen fruituetako batela eta arau-hausteak aurkitu dituztela eta justiziak bere lana egingo duela nabarmendu du. Et ne doutez pas, monsieur, qu'elle fera son travail. Gogoratu 30 bat milaketa egin direla hainbat herritan, tartean Bidaxunen eta baita Landetan ere. Eta bizirik zeuden 1,5 kilo tona ale konfiskatu direla. Bordeleko eskualde arteko fiskaltza auzitegi espezializatuak, GIRS, eta Donostiako auzitegi egiten ari dira orain Angulen legezkanpoko trafikoaren ikerketa. Aldi berean, Baionako auzitegiaren handitze lanen lehen harria jarri du ministroak. 11 milioi euroko aurrekontua izango du horretarako, eta 2026-erako bukatua egon beharko luke. Bestalde, azken asteetan estatu mailan ministro guztien eta presidentearen bisitekin pasau den bezala, sindikatua bildu dira erretreta erreformaren aurkako protesta zaratatsua egiteko, eta tentsiuneak ere bizi izan dira. Lab sindikatuko bozeramailea argitxo dufo lurrera bota baitu poliziak. Eta dena modu lasaian junda, ministroa atera arte eta justu bandera bat ateratzeagatik hasi dutela pusatzen eta tentsionatu dute giro hori modu oso lasaian zegoena, ez zegoen arriskurik eta bestakitze bilatzen duten. Ari dira tentsioak sortzen ezertarako justiziaren izenean. Harrotasunaren hilabetea gaur abiatuko da Atalanten Casa Susana filmaren proiekzio eta eztabaidarekin. Identitate eta orientazioan izasunaren aldeko hilabetea izanen da. LGTB fobien kontrako nazioarteko eguna maiatzaren 17 izanen da egun nabarmenetako bat. Gorrotuaren aurrean elkartasuna erakutsi nahi baitu Lebaskos elkarteak. Alerte, les personnes LGBTI sont en danger. Alerta LGTB pertsonak arriskuan daude. Mezu hori pasarazi nahi dugu. Hilabete batez gure existentziaz mintzatzeko aukera ukanen dugu, baliabide gehiago eskatuko ditugu. Prennent vraiment en compte ces données. Gaur egun ere giro bortitza pairatu behar dutela salatuko dute. Erakusketak, gaualdiak, zinema eta barluze bat biarritzeko LGTB harrotasunaren eguna izanen da urtero legez hitzordu jendetsuena. Xaltaian Best festivalaren 3. edizioa eginen dute Aurkiziburun ekainaren 9 eta 10 aurten 2 eguneko egitarau oparoarekin. Ikusiz zenolako taldeak heldu diren aurten, nahiago izan dugu dena konzentratu bi egunetan, jakinez gure nahikeria beti izan dela dezentralizatzea ere pixka bat festival hori, eta aurten lehen gaualdia izanen da Zokoan, 8 Isabe eta Deabru beltzak taldeekin, eta larun batean izanen da pilota plazan, beti bezala, eta hor Kraft, Tonki Trio, Gatibu eta DJ Tzaletan suarekin. Tokiko taldeak sustengatzeko xedez, lehentasuna euskarari eskainiz. Berezitasuna da, azken finean denak euskal herrikoak direla, bai hegoaldekoak, bai iparraldekoak, eta gehienak ari direla bai euskaraz. 3. urtea izanki itzordu bat bilakatu dela Ziburun, jendeak espetzen duela, azken finean Xaltaian Best aipatzen delaik, hasten da pixkat ezaguna iten, eta gure bilana nahiko positiboa.
Polka eta rokan hasten duen 8 taldeak irekiko du festivala. Ostean, Ixabe taldea, Beñat eta Xabi Anai Ziburutaren eskutik eta Bilbotik datorren Deabru beltzak ikuskizun pirotekniko eta perkusioa. Larun batean, Kraft talde baionarra lehenik, rock alternatiboarekin, Onki Tonki Trio funk roka humorez beterik, Gatibu talde ezaguna eta amaitzeko DJ itzaletan sua. Festival herrikoia, Kitorik, Ziburutar guztiei zuzendua.